Egunon? Hitz egin nahi dugu apur bat politika industrialari buruz, garapen politika proaktiboei buruz, toki esparruan, eta konkretuki Durangaldean. Hor badagoz, ardura batzuk oso lotuta dagozala alderdi politikoekin, eta horrexegatik gogo elkarrizketa zurekin, hain zuzen. Batez be, ikusteko, edo komentario batzuk egiteko, Euskal Alderdi Jeltzalearen jarreraren inguruan Durangaldean, konkretuki. Oro har eta laburitz eginda badakit, kontzeptualki oso gai estrategikoak edo pelusekoak izan daitezke, baina, hitz egiten hasteko. Zein da, zure ustez, Durangaldeko EAJaren jarrera, Euskal Alderdi Jeltzalearen jarrera, eskualdeko garapen ekonomikoa eta politika industrialaz? Bueno, gure jarrera, Euskal Alderdi Jeltzalearen jarrera gai horretan da baikorra, eragilea eta bultzatzailea. Esan behar da, Durangaldean, arlo horretan, udaletxe bakoitzak dekozela bere lanak eta bere proiektu, baina egiten dugu lana modu koordinatu batean. Hau da, Durangaldeko alkate eta lehendakarizek hilien behin puntatzen gara, eta hitz egiten dugu hainbat gaietaz, eta beste batzuen artean honetaz bai. Eta gero hortik aparte, bai diputazioekin eta bai jaurlaritzarekin gauza konkretuetan modu koordinatu batean egiten dugu lan. Orduen, gure ustetan, gure herrikoko gestioan, gai hau da garrantzitsuenetarikoa. Politika industrialaz edo garapen politika hitz egiterakoan asko hitz egiten da, administrazioetan, gobernuetan zer egiten da, zer egin beharko litzakeen inguruan, baina ezer gutxi horren atzean dagoen oso faktore importante bat, alderdi politiko. Alderdi politiko nik egitokan gure ustez funtsezkoa da, zentzu horretan, epe luzera batez, garapen ekonomikorako politika intzatez. Zein punturaino hartzen dago hori kontuan Durangaldeko EAJ, teoriatik aparte errealitatean, esan nahi dut. Hori, azkenian garapen ekonomikoa eta politika industriala ez dala bakarri. Gobernuak, tokiko administrazioen kontua, baizik eta alderdien kontua. Bueno, guk uste dugu alderdi politikoa toketan jakune kasu honetan dela kondizioak sortzea garapen ekonomiko eta industrial hori sortu dain eta desarrollo duten. Adibidez, infrastrukturak garrantzitsua dira horretarako. Bideak, trena, hain estabilidatzen trenak uste dugu lurraldea berteroratzeko oso garrantzitsu dela. Hortik aparte, bai udaletxea dauden artien Durangaldean eta bai diputazioak, inbertsioak egiten ditu garapen hori emondadin, adibidez AIC Boroan, Durangaldean oso inbertsio garrantzitsu dela, horren entornoen dauen industria desarrollo daiten eta amazo daiten, eta nez Durangaldien izanez, diputazioek eta gobernu askuek ontsa esan dauzkue, Bizkaian eskerraldean beste olako inbertsio potente bat egin behar dela, eta horretan nire ustetan laguntzen dau hemen inbertitzeko asmo daukaten pertsonak, ero jadanik hemen da zenak jarraitu daiten inbertitzen eta animo daitezan hori, aberastasune sortzen hemen eta hemen gelditzen. Beraz, nire ustetan administrazioek gehien bat hori egin alda. Gero gauza konkretuetan, herri bakotxera jaitsitxe eta konkretuki elorrizon bertan, gure alderdiz eta bilbultzatzen, zona industrial barri bat egitea, aspaldidanik hor herrizen eztabaida bat da horren kontuen, baina guk, klaro ikusten dugu hori bultzatuten behar dela. Uste dugu, herrizendako hori oportunidade bat dela, Durangalderako bai, industrial moderno bat sortzea, beste industria mota bat etorri daiten, sortu daiten, inguruen dekoguz ikestetxe mordue tekniko aldetik eta industria mailan jente asko formetan dauena, eta jente horri irtenbide bat emon behar zaio, pertsona horri lana inguruen erkitu daigien eta bertan konozimiento hori bertan geratu daiten eta balio daiten herrizen garapenerako. Beraz, gehien bat guk egin behar dugune da
kondizioa sortu gizarteak lan itxiko aukera eukin dezen modu eraginkor batean. Garapen politikak edo politika industrialien atzean, beti personak, eta zentzu horretan, garapen ekonomikoan edo arlo horretan prestatuta dauzen kuadroak lortzeko, kuadroak izateko plangintza bateko zuen alderdian, edo presakuntza planak dituzue horretarako, hautaketan kontutan hartzen duzue. Bai, ni ustetan hori modu bitera egiten dugu. Alde batetik, gure kuadroek aukeratzen ditugu nien, udaletxeetan edo diputazioan parte hartzeko, hori da gauza kontutan egiten dara, baina esan nahi dudana da guk aldaketa kuadro horren renovazioak egiten ditugu astiro. Legislatura batetik bestera, udaletxeetan eta normalien, inoiz ez dugu aldatzen dana, bezik eta juten gara apurka renovetan. Segatik, gure jentie Durangaldin udaletxe garrantzitsunetan dago udaletxe horre gestionetan, eta responsabilidade maksimora heldu baino lehen, jadanik aurretik egon dire kontsejal moduen eta abar, eta haurien konozimentu akademiko handik aparte, hartzen dabe, esperientzia da gestinuen, arlo diferentitan eta honetan bebai. Eta apurka, juten gara aldatzen jenteak konozimentu hau galdu ez daiten. Osea, kontutan egiten da hori, konozimentu hori ez daitela galdu, kuadruek renovetan juteko orduen eta abar. Gero hortik aparte, Sabin Etxeak antolatzen ditu formakuntza saio berezidek gai diferentien gai honetan du bai. Orduen, bakotxa juten da, ikastaro horretara, segun orduen, alde bi hortatik esango nukenik, gure esperientzia konozimentu kontutan egin je, Durangaldin eta Bizkaitzen, urte askuen gobernetan gauzela, hori da plana, gure konozimentu pertsonengan, ez daiteko galtzen, baizik eta jondatzen tramititzen batzutan bestera. Beraz, labur bilduz, zure ustez eskualdeko garapen ekonomikoa lideratzeko gai den afiliatu edo kuadro talde bat EAJak izan badeko? Bueno, afiliatuek dira disiplina edo gai desberdinetako jenti da. Baina bakotxa bere bizitzan bere gaietara dedikatzen da. Azkenien, espreski honetara dedikatzen die udaletxien edo diputazioen dagoen jentien. Eta, nik uste dut, begiratzen badugu bana-banan herri garrantzitsu honetan dekogu zen pertsonak momentu honetan, daukela esperientzia bat eta formazio bat akademiko batik aparte gai honetan, urte morduen dabe hori lan zen, eta dauke ezagutza legislazioena, territoriozuena, agente sozialena, enpresarena, eta ez da agente bat atarri izaten da behena zerutik momentu bat klub, eta anorkitzen da pastel guztidikin, eta ontzegin. Neurri batean erantzun dozu, baina amaintzeko, konkretuki tokiko hauteskundetarako hautagaiak aukeratzeko, orduan kontutan hartzen dozu egin? Bai. De hecho, nik esango nuke, responsable gehien okipida baina hautagaiak merito batzuk bidez, eta gauza batzuk demostratu gero heltzen direla horra. Osea, jadanik egon dire kontsejal moduen, alderdizen bizizetan egon dire denbora moduen, eta euren egunerako lanakin eta ejempluarekin demostratu dabe gai diela responsabilidade hori eta konfiantza hori hartzeko exito bat eukitzeko garantiakin. Eta merito horien artean, politika industrial edo garapen politika oso importanti da hori. Gure lurraldien jente asko bizi gara hortik, eta hori oso kontutan egiteko osaba da. Nik esango duke gure partiduen ADN barroen arlo hori dela gauza ezaugarri batzu da beste denak diren, baina hori bereziki. Ederto, besterik ez, eskerrik asko, Jose.